4, 5, 6, 7, 8. ¡Mando! Zer nolako espero? Elvis jantzita junbiaritza bai baina? No se esaten naia ez. Zer mikrose dau? Se esaten naia ez aizan. Entzu ematen den. Aizan, ni elbila baldiman haunik akamo kordo galanta, Beti hile bueltan ibiltzen hauta. Hala, xupate eza. Azen mal, bentso. Eso, Montxak aizu, Aio. Eso, hola, bai. De Benedito. Kaixo, oso. Zer nola ibiltzen zea gara? Aber, ibil bezala, txarro bezala. Bueno. Hola, ¿qué hay, baja? ¿Qué hay? Ui, ama, oi abrido elangiak eso. Arantzazu agutena zertikatu altzeaten. Arantzazu agutzeate ba. Ugia, peño ba. Aizu bizkalos aldeazea. Mozorrua dana behinkatuta daka. Hala, gozen. Muy da bien, tía chica. Ai, ama, farsantiak. Baina nahi kruz. Baina ze, hau ez da den. Ai, mai Carmen. Ai, zer, baina... Baina hau ez da den. Ai, ama, de donde? Fotografi bat, bai. A ver, Harry. Also, aber, Noa behiratu behar da. gauzatxo bat, hiri alden finaen hau, Hona ezin itatxola. Hau da, amateur. Haure urte pasala, mejoratzen ari da, ardua horzela, mejoratzen. Mejorate, gran reserva. Golosa bat, aber, zenbat dagoen hemen. Gaixo. Batuko, tropikal hemen zenbat ez zuen. ¡En directo! ¡Oye, amor! ¡No está posible! ¡Casualidadía, Oye, amor, zure zer guapa, etortzea katzi bikusen. Ai, ama, gaina ez dizut marka ikutzen. Hobeto, porque directo da. Bai, karo, zu pentsa gero lapiura honekin gera. Casting dakau, casting. Bai, ikus zure kasik egiten egon geha. Bai, zuek etorri zate casting. Oida. Gaieta kuetara eta dana Bai, ekarri. surtido kuetara gran reserva dakau, premio bezala. Ara, mira, bai, ZTV-2, zer da? Bizkain beste daude. ZTV-1, txita. Osea, guri Agurtu behar deuta, zuzenian gauzta. Agurtu behar, bueno, lau Baito. Otorri zaitu estonia, baito, bai karra, Zazulada, txika. A ver, ondo jantzita etorri zate, baina, a ver, interpretazion, a ver, nola itezue. Aurrekoan peiona junginen eta esan zehuz zezena, toreruek kakabatu dira. Plaza biril batean biltzen dituzela, eta zeratik anez, hemen triangalu plazan bildu, eta lehiatu da. Oitana esan atzi zuen pellok. Bai, noski, bai. A ber, eta gero behinkatu zineman
San Pedro. Bella esana eskerrak zuri jauna. Bueno, bastante. Oso ondo, apuntatuko deu eta irauzte bazue sortidokoetara, abixetuko izan, Vale, beste detailetxo bat. Ze detalle? Kotxian peatina... Kotxian, ai ama, pegatina. Lan pixkat ituzu etxian, Pixkat pelota iteko bai. A ber, Bai, Carmen, behitu kamarai behitu behar zaio. Kamara, reportera hori izateko kamarai behitu behar zaio. Aunque te vuelvan loca. Baina bizita. ai, bestia hemen, ui, torri, ke ai. Ai, ama, zuzentzia, Maikros neska, zalda Bueno, ikusten. baina hazi behar gezu pixkat, Mai Carmen zuria nun da. Ez da torri. beti galdu itxia, benetako hori bai. A ber, nola esango zen nioke Mai Carmeni? Isiliko nahi, txotxola! A ber? No bastante. De imitación, claramente de imitación. Original. Noski baiet. Bai, zuria originala dela ikustea. Ose, bai. Bai, noski, denetai daukau gure etxean. Denetai, ez da zer falta. Hauei grabatu, a ber. Elbi! Esa, txapita hiru. Bueno, gero, betxun. Bai. Kategoria, oso ondo. Sortidokoetarek esaldo hauentzako, a ber, eman. A ver, nunde Mai Carmen bat, Jesus! Ez pentsa erreza bandik, Sego xiroa. Bai. Zuzeko ez doa. Ez, A ver, Guanti egin ezin, a ver, irikiziok, honen noiz izango da. Sos! Zetxazte de makarraz. Hartzo! Hala, partitu banon arte. Gaurko bazkaila bagazu. Hala, partitu. Hala, festa! Baina gaitzen da, atosta, atarri honea! Mai Carmen, etorri. Hala, harri hementxe! Benetako hori majagua, seguro. Hemen, hementxe harri, baitu! Zetorri zate al casting. Al casting! Nikola itxeite aldinat, Jesus. Honek asko zobeto, estilo handio Ana esele, txotxoa. Egin da! Zer dakizu egiten. A ber, guk esan dako zehozeo. A ber, esaiazu nahi. A ber, nola. Txotxorra! A ber, oen pixkat ibili zaitezte handik A honea. ber, biltze gehiago. A ber, harri honea pixkat, txain, nik esatot honen, A ber, prest, Base de modelo. Base de modelos, 5, 4, 3, 2, 1, 0, akzion! Sintonia. Horia, barrua! Lasai, junarea, junbarrez! Okerro gerrita. Buelta! Koste alde. Zereko nahi, oso ondo! Nola ibiltzeiz. Ibiltzaiz, eta egin nola ibiltzaiz! Ikusi A ver, alden! esan, estás gorda como una elefanta, chica. Esan jozu, bai. A ver, con convencimiento! A ver, berriz, lasai! A ver, esan... A callar! Esan jozu! Zeus esan jo, Oso ondo! Kantatu jo. Ay, amor de hombre. Peiokin kantatzen duguna, hoi baldakizue. Ondo!
eta a ber, zeak... Aurrera da zuentzako, Sentido kultara. Bakarra eta bestia munde. Pasos, beste... Es que, ¿de dónde? ¿De dónde? Hala, bueno, ba, eskarrik asko. Hala, beste batzuk. Ondo pasa, Suertea. Oso. Erkimezita. Herrirratian, eta gero emakunde. Ai, ama, ke maja, txika. Zer moduz dabil sorkunde? Zer sorkunde? Emakunde, txotxola. Bera baraki, zu barakizu. Nabarida, bai. Sorkundeia, ez dakit, astuta ja. Astuta. Zoritxarrez, Zoritxarrez. Arek asko erakusten duen. Asko erakutsi zigun, asko erakutsi zigun. Baina ez dakit, galduta da hoia hila dena, Bueno, bai. Txalo, eskerrik asko eman ziguzu guztiagatik. Eta zuek ematen dezutenarekin. Oi, portia jarri zait. Juankar, nundo. Iñaki. Euskalduna baina nunca se sabe, chico. Sofía, vaya lío tenéis en casa, chica. Vaya lío, chica. Ay, qué guapa esta tía. Ay, mamá. Vaya lo que tenéis. ¿Qué esto qué es que este papá? ¿Qué es esto? Zein da kaune? Pakua. Nola? Pako. Pakito. Pakito. Begi dutizki. Gozen, elefante hori guztan. Oye, por favor, A ver esas manos, a ver. Paso. Todos a samba, todos a samba. Que viva lejos. Todos a samba. Estás gorda como una elefanta. Jesús! Hau alda, oen zeatik ez dira zuen. Bai, Carmen. Elefante gaizuen baken utzi eta bestia ikiru egiten. Errege jari. Bai, Carmen. Carmen. Reserva izango azta. Txintxi. Ez grabatu, Elefantian kakal zaileaka. A ver, honi saioso. Entzun zorri. Os voy a traer al rey que habla ahora. Está el rey aquí, que venga inmediatamente. Ahora va a hablar y además le pone a la Corina bien. La Corina. ¡Viva el rey! Oye, ma, hori jartzen. Aspaldi ikusita, lakaneko nire. Ondo.
hola, tolosanas y tolosanos. Me llena de orgullo y satisfacción poder saludaros en estos carnavales tan famosos que llamáis Inauteri. Que sepáis que no pensaba yo estar tan... Estrellas. Lotería Doña Manolita. Kao Meñonea Dorrita, loteria eskepat tokatze bali bata. Bueno, orduan gero zenbaki, que termine el 7, chicos. ¿Qué está? Menuda bicha. 69, da hitz alde. Menudas pájaras. 7 bukatu dira. Zea, l'unico cosa che carteripe etorri dela, hori bai. Etxenekuak etorriko japatzea. Bai. El 7, hori da. Hoxe beha, Mari Carmen. Bai, hauxe beha oso guztion. Ez, baina honek batekin nahikoa da. Aizu, eta bestia 69 hori. Hiri guztatu itzen. Bai, ama, 69. Dena salduta deu, Dana salduta dakazue. Aizan, peña zizkio pare bat hori bat. Bueno, vale, egina. 89. 89? Bi gutxio. Bueno, Ez da berdina, Ez da, aldia du, berdina. Bueno, qué salameras, Sí, Aizan. estas menudas pájaras. Bicharrak. Tolosa etorri Ai, ja, asko da, baina hori lanea, etorria lanea. Zuek bai, seria ben bai, Carmen. A ver, que goxo, mantak. Aizan, bai, aizu ondo etortzea deskantzo pixka. Eseri saltu zuen, hementxe. Tokatzen bali mazero. Nella bisau. Hoxe, Danunien gozea, Manolita, Manolita ba, Mataneongoa. Manolita. Bai, Carmen, muy fuerte ya. Hola, ¿qué hay? Uy, ama, qué asco, chica, qué asco. Asko, txika. ¡Qué necesidad de que soy! ¡Oh, qué asco! ¡Más se van a mentir! ¡Hola, qué hay! ¡Chinita mandarín! ¡Césate, Naye, chachola! Chachola, chica. ¡Oye, no! Aizu, ahola emateko jo, ezta? A ver, ikusi, a ver. Hau ez dena ini, hau da de, hau ez da crianza. Nola kentzea hau? Ez que txinuak eta dana zeitu puskatzea dana. Merkia izatea baino gehiago puskatu itea zeitu. Hortako ekonomia gaizki. Zeoteakin. Da txinos de. Bueno, aio. Sartu furgoneta. Venga, sartu. Da pakia emango itena. Oi, pakia emango iten. Sartu ahi barruan. Sartu ahi horri. Oye, o la Guardia Civil o vosotros, pero llevaosla, que me tiene harta ya. No, chiquilla eman, chiquilla hartu. Euskera zekarik, Baina zeo,
Polizik euskara zaidetion. Polizik euskara. Polizik euskalduna gaitxo. Oizan, bai. Gora mendi. Beira, berdin zait euskalduna gala, zea turkoak izan. Zer Polizia zer, beti beste polizia. zenik. Haitu ez bete polizia, bale? Utzi nahi. Zabar, da ez da, desarmau. Margari fitness, bai Carmen ikusi alden. Fitness? Fitness, aizan Bai ipurdiak eta ipurdiak gortzeko. Guazen, man. Guazen oitxe. Margari fitness. Baitu, zer ez da? Estate ondo gaude berez, hemendik bai Carmen hemendik etorria. A ver, paso. Pero esta oferta de gimnasio Margaris. Margari, ¿qué hay? Badakigu, jende gehiena Tolosako polikirondegira joaten zaretela gimnasia egitera, baina orain Margaris Zenbat batu behar da klasean hau oso garezia da, Baina ez ere Klase, guain ningo dugu bando bainik, nahi bat ez duten probatu, ikuko probatu gabe. Ez ere etorriko apagatzen. Zuen jarri